Egun hauetan modun dagoen filmaren protagonista izango dugu geurean. Arabera, antzerkian izandakoa, telebistan izandakoa. Nire antzeko duzunik? Ai, mira da, edo. Duzu emakumeak ziren pertsonai mitologikoak, gaur egungo emakumeek baino aldunagoak zirena? Ez dituzte. Nik uste dut ez dela berdina guazela dena, eta indarkia zegoela garaian, baina gaur ere bai. Pentsatzen dut pasta berdiniko garen. Bale, ezin da zure trukidean menbruki urduritasunak kentzeko errodaketarako eta antzerlanetarako eta bat? Ez badu bertzen edo ez barakitzen gertatuko den galdera pila bat egitea, eta oso gogoa ikarria izan daiteke. Beraz, mesedez, asertu nazazue. Edo bestela, musika entzutea. Batzuetan, power pixka bat hartzeko, depende eta ze musika jartzen duzun ere bai zegoela eta irateko, askotan erabil izan dut hori. Eta irati pertsonaiarekin, zure pertsonaiarekin, ze parekotasun bekozuz? Bueno, iratiren pertsonaiarekin empatizatu nuen gehiago nire abutzaroarekin eta nire abezarroarekin. Azkenean ni nintzen, gurasoan nik eskapatzen zen ume bat, zoitz bat ere egon nahi zuelako, eta oso mugitua izan naiz, ume lokaztu bat izan naiz, eta oso superbibentea zentzu horretan. Beraz, agian, korrika menditik ibili eta horrelako sasien artean eta saltoka ibiltzearen gauzarekin empatizatzen dut. Eta zure filma nork ikusiriko da, zuretzako nor izango zen garrantzitzu ikusti, nor izango zen amets bat zure filma ikustia? Hombre, nik esan nizuke nahi duela hasteko Euskal Herri osoak ikustea. Pertsona bat izan behar da, Emma Thompsonek ikustea, nahiko nuke zer ikusketa konbera gautxa eskatu nuen eta ziatu jarri. Mekatziz. Bale, zuretzako pelikula honetan egin duzun eszenarik zaiena? Spoilerra gaukaten eszenaria zaienak, niretzat. Zer egiten zen eszena hortan, behintzet? Badago eszena batean, hori egiten dudan oihu, negar, lokatza, kaskabarra, odola denetarik. Hori dena guztia batera eta horren barruan bitartean zure lanaren behar. Hori zaila da. Pelikulariko gogena? Retrato de una mujer en llamas. Iratin erabili behar izan duzun erdiaroko euskara horregaz, kapaz izango zinen gaba batez juerga oso bat botateko? Agian, iratiko beste aktorekin, bai. Baina, igual batelako urtetik edororekin, zaila da, Zeran oso kontxako nahi dira, niretzat euskara eta euskartik eta horrela orduan, animatuko nintzateke, ez dakit, Orkarekin, Airekoarekin, Ramonekin. Ramon horretan oso ona da, WhatsAppak eta horrela idazten dugu. Oraindik iratiko errodaiari begira eta euskara horretan eta oso nahi. Zelan eskatuko zenuke txupito bat euskara horretan? Ekarri dozenan ditxupito otoi. Adibidez. Eta ze hitz bere ganatuko zendun edo erabiliko zendun zure egunerokotasunien horko euskara erabiltzezkoa? Ze hitz? Irate filmeko hitzen bat gehien kitantzuna edo. Oiokaka. Oiokaka iren gisa erabiltzen da iratin eta uste dut oso berbari dela gaur. Errodaian entzun dugu, txise eta kobazukotan eta gotezunien karamala orduz, poltsa eta nimier izaten zen duela. Orduan, bestelako gauza, txise ez direnak, ze pasetan zano. Ez zitzaidan txokatu esperientzia probatzea, nik uste du gorputzak oso jakintxoak direla eta denon gorputzek erabakitzen zutela erdodaiaren ostean horiek plazaratzea. Baina, bazterden horrelako nola den esaltzen dituzten girotenetan eta kanpinan zoazenean horrelako egin txiki bat bezala dutxa egiteko eta horiek jartzen zituzten eta mentibidea emazen nuen, eta mentibidea zer parte edo denerakoaz ez dakit nola ditzen diren baino kimiko txiki hauek.
Bazen zure txokotxoa pixka dola aldenuta eta karpatxo baten barruan, baina ez nuen probatu, ez nintzen ausartu. Bueno, eskerrak, bai, ez da? Vale, iratik filmean izan dako anekdotarik barrigarriena? Oso ondo pasatu nuen, bentu, barrigarriena igual izan zen, enekoketan biok geneukala estena bat horrela pixkak zaindu beharrekoa eta ekipoa oso ondo portatu zen. Eta amaitu zenean, pentsatzen genuen agian, ekipomen duen babestu eta ez momentu batean, begiratu genuen eta zeuden 40 pertsona, jendea guri begira egon beharrean edo, ez genuen bat ere molestiarek sentitu zen, guri begira, guri handi egon beharrean zeuden. Ari bat begira, ariak begiratu behar zuelako kamara, baina zuen begiratzen, eta horren zeuden guztiak kenduak egiten, eta horrela, zegoen poltsa batekin, aria begiratu ezan, eta zakizten, eta hori gara izan zen, zeren guk grabarketa deneako, eta zakizten, eta rodaje batean denak egiten super garrantzitsua dela, eta bada, zeren mutiako da, eta zakizten, eta oso zaude horrelako mundu horretan. Eta gero de repente, begiratzen duzu beste plano batetara, eta daude 40 pertsona, ari bat diola, ea begiratzen dira, eta hori bastante grandioso izan zen, gainera biziko guztazian, mendian, 9 gradu, da hori bizkat biztentzatu zen. Arian protagonista. Ez que pelikulako protagonistetako bat da, ikusiko duzuen. Oso ondo egiten du, Luis deitzen zen. Luis, eta eruten duzuna pelikula honetatik? Jo, eramaten du kriston esperientzia, ikasketa bat, lagunpilo bat, baina esperientzia bat oso osoa, gauza asko gane nintzen dituena. Azkarrik asko. Altxor guzien